Kultura Ondarea saria lehiaketan parte hartzeko deialdi heldu zanean abenduan, nik segituan automatikoki hoi herrian izengan pentsaun hemen. Justu orduan agertu zen bere airetik, Oñati airetik bideoa, arrakasta handiz, eta gonbidapena luzatu nion, eta hasieran zalantzakin hartu hauen, baina Gabonen bueltan etorri zen oso firme, eta esan zen, Jon, bideo hau inin bidu. Baina ez dugu unibertsitateari buruz egingo, Arantzazuri buruz egingo dugu. Eta nire esan zen, bueno, oso ondo, badakotzu gaia, oin osatu zure konfiantzazko talde bat. Eta hola sortu zen Txantxi Films. Kaixo, Oier naiz eta Jon Zarazazu lehiaketa honen berri munduztanean pentsaunen talde bat ikia, Asier, Jone eta Aitorrekin, eta nik uste dut esperientzia polita izan dela honekin lan ikia, taldekidean, eta nik uste dut bideo oso polita urte txakola, eta nik gehixen ninjotena izan da kamarakin lanin, grabaiken, eta gero edizio gabe. Aitor naiz, taldean sartzeko Oieren konbidapena emunoztanean, bi adispentzabarik bai eskuen emunoztan eta ikusiten mugan oso ondo pasau eta nik uste oso proiektu politia urten dela. Eta nik gehixen ikerketa lanetan eta informazio topaikian arlo horretan arduratu naiz talde honetan. Ni Asier naiz, eta kurso ontara sartu nintzen, Oierrek eskaini nostalako aukeria, oso aukera hona pentsautxaten, eta talde honetan gehixen arduratu naizena izan da musika arloa. Ni Jone naiz, eta talde honen barruan sartzi eskaini nostainean bi aldiz pentsauarik bai eskuen muneben, ze oso ondo pasaitiko esperientzia bazala pentsatzen hemen eta baita talde lana aurrera eroaten ikasteko. Eta ni gidoi lanetan eta bideoari ahotsa jarten arduratu naiz. Txantxi Films taldea gara, eta bideo horrela eroteko hainbat zailtasun eduki du, eta nire arduan grabaketetan zailtasun handixen izan da eguraldixen. Aurtengo eguraldixak ez tozko lagundu bat. Eduki du edurra, boste urte dinabela, eta fanez askotan Arantzazura, eta eguralditxarra egoela berriro baja. Eta hori izan da nire zailtasun handixen. Taldeakin batera, soinua eroan dutela, eukixekin ezin gero kanpoko kanpaiakan grabau, eta grabaitea batuen lanetan kareteria mozten gero, eta batzutan kanpoko kotxekin zuten zidan, eta horako oso egun baten pasatxokun kareterietan moztuen kotxeik ezin zuten, eta atziko baserriko gizon nortesan motozerrekin, eta horban grabaketia, eta hori zailtasunik kondizionak horrek izan dira, zaratia direna, Elizagarrope, pasatxo. Nik egin informazioa lanien lan, eta informazioa asko gaudu, lingu ondixa, eta egin informazioa eta izan dut zailtasun ondixo zatik, eta guain beste ez da izan zen okerrik oso. Eta, nire zailena izatena izan da bideo bat, hain aspergarrixa eta astuna ez izateko ahots entretenigarri edo jarraitu bat emutia, eta aparte bukarratzaletan
jolaz kanpoko ekintzak pila eukiten ju eta ba, bideoak grabatu ahal izateko